Biak bat bizipozean, amigo, halaxe da, astero ari gara bizipozaren proiektuari keinu bat egiten, bizipozak biltzen dituen elkarte txiki hoiek guztiak pixkanaka eta banaka ezagutzen ari gara, bideoklipak eta kantu berriak sortu ari direlako, gaur biak bat elkartea ezagutuko dugu, eta besteak beste hemen Anabel Arraiza eta Mikel Urdangarin bideoklip berean kantari ikusiko ditugu, Leire Bilbaok jarritako hitza kantatzen, kantuari egindako hitzak abesten, eta zuek zerbait kontatu nahi baldin badiguzu, zerbait esan, badakizu, 600 lau, bosei. Az gaitezen bat, Josune da gure lehendabiziko gonbidatua, eta Josune biak bat elkarteko psikologoa da. Animaliekin egiten du lan, autismoa, alzheimerra, fobiaren bat, azken finean beharra duten lagunei, laguntzen, gurekin da Josune Azpiroz. Kaixo, Josune. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, Josune, az gaitezen. Zer da biak bat elkartea? Biak bat da animalien ongizate pikabiatuta, pertsona edo gizarteren ongizatea lortu nahi duen elkartea. Beraz, animaliek guk uste baino gehiago eman dezakete, ezta? Bai, asko. Eta zer ematen dute? Bueno, nik uste askotan guk pertsonak ezin duguna, batzutan aurrei edo pertsona desberdinei konfiantza, segurtasuna, eskatu gabe gauza asko ematen dituzte, maitasuna batez ere, afektua. Orduan guretzat terapietan horrelako parte hartzaileak izatea oso garrantzitsua da, eta asko errazten digute, bai gure lana profesional bezala, baina bai ere aurrei, egiten duten lana. Eta animaliek, zuek diozue, ez dutela pertsona epaitzen, ezta? Hori da, nik uste terapia prozesu batean edo aurkintzarenean pertsona batekin eta zu behar bat duzunean ez epaitzea eta zaren bezala onartzea eta hartzea oso garrantzitsua da. Eta animaliek hori egiten dute. Ez dute aurreritzirik, ez dute epaitzen eta zaren bezala hartzen zaituzte. Eta zuengana jotzen dutenak zer behar izaten dute, zen motatako beharrak asetzen dituzue? Behar desberdinak asko, gehiena egiten dugu aurrekin, behar desberdinak dituzten aurre eta familiekin, zen dezakete autismoa, garun paralisia, Down sindromea, edo diagnostikorik gabeko ere familiak eta aurrak, Gero ere gazteekin, osasun mental arazoa dituztenak, eguneko zentroetan, alzheimerra, daukaten pertsonekin, orokorrean behar asko, egia da ez dela guztientzat ona, zenak ez dira animalizaleak, edo egia da ez dela magikoa guztientzat, baina bai pertsona askorekin lan egin dezakegula, beraien beharrak asetzeko. Eta pentsatzen dugu behar bakoitzari, pertsona bakoitzari, terapia egokitu egingo zaiola, ezta? Hori da, bai, azkenan nik egiten duen lan psikologo bezala, ez da beste psikologo batek egiten duen lanaren oso desberdina. Gauza da nik nire saioetan animaliak sartzen ditu dela, Orduan, horregatik bakoitzaren beharrak ikusi eta horren arabera txakurreta profesional bat aukeratzen dugu eta behar horiek asetu. Orduan oso individualizatuta da terapia, bai. Geroxeago hitz egingo dugu zuk ondo ezagutzen dituzun amata semearekin, Brianekin bereziki, ez da, zuekin, zuek berarekin egoten zaretelako, eta zuen terapietara joaten delako beran, nolakoa izan da berarekin lan egitea? Oso erraza. Familia batzuk askotan dautzen dira dudekin, batzuk ikusi dute zerbait sare sozialetan, eta familia betidanik etorri da oso konfiantza asko jarri du guregan. Hasieran, urte gutxi genera matzan elkarte bezala, eta askotan konfiantza sortzea familietan ez da erraza. Eta beraiek denengo momentutik oso gustora sentitu dira eta oso erraz egin digute eta egiten digute eguneroko lana eta beti laguntzeko prest. Azkenean, guk saiatzen gara beraien bizitza errazten, bera ere guri ere laguntza asko ematen digu baita ere. Zer lantzen duzu adibidez Brianekin? Brianen kasua behar desberdina ditu batez ere komunikazioan zentratzen gara. Esango duzue, txakurrekin eta komunikazioa dute hitz egiten, baina batez ere ikuste horregatik. Txakurra eta arraben artean komunikazio ez berbala gehien bat lantzen da edo beraien arteko komunikazioa hasieran ez berbala da eta gero aurrak nahi du txakurrarekin komunikatu, nahi du txakurra esertzea, etzatea, etortzea, pilota bat ekartzea. Eta orduan gu ez gara eskatzen dioguna hori egitea, baizik eta beraren interesagatik eta gogoetatik sortzen da
Eta, karo, esfortzu bat egin behar du, ez? Esateko, ekarri, edo etzan, edo eseri. Orduan, erraza egiten zaigu komunikazioa lantzeko, azkenean beraien arteko eta sortzen delako ere modu natural batean. Behar bada erraztasun horren oinarrietako bada lehen esan duzunagatik, ez? Animaliak ez dutelako kasu honetan Brian epaitzen. Claro, agian klasean, zaitasuna baituzu baitze egiteko, irakurtzeko, askotan ez gaituzte berdin hartzen, eta gu ere, igual ez gara ondo sentitzen, ez? Behar horrekin, kasu honetan, txakurrari berdin zaio zer esaten dizun eta nola, ez? Nahi du, zurekin jolastu, zurekin egon, eta zure maitasuna ere jaso. Eta nola izaten da lehendabiziko kontaktu hori, nor jartzen da norekin harremanetan, edo nola bideratzen dira familiak zuengana? Askotan modu pribatuan etortzen dira, igual sare sozialetan ikusi dutelako, eta orduan deitzen gaituzte, beste profesional batera deitzen duten bezala, informazio eske, eta egiten duguna batetzera hasieran da familiari kontatu, zer da egiten duguna, nola egiten dugun, eta dituzten duda guztiak, ez azkenean zerbait desberdina da, baina ikusi behar dute azkenean lanera etortzen direla aurrak, eta egiten duguna da animalien bitartez terapiarako giro berezia sortu, ez? Beste batzuetan hitzarmen disberdina ditugu orain administrazioarekin, ez? Urteak ondoren lortu dugu administrazioak jakitea edo ulertzea terapia hauek ere oso politak direla, baina ere emaitzak dituztela. Ez dela zerbait, ez dela profesionala ere dela, ez? Orduan, gizarte zerbitzutako hitzarmena ditugu, eta horrela bertan dauden familien eta behar behar zituzten aurrekin lan egin dezakegu ere bai. Orduan, bide desberdinak edo pediatrak ere bai ezagutzen dute gure lan, eta batzutan komentatzen diote familiari, jarri berekin kontaktuan, zerbait egin dezakezuen elkarrekin. Elkarte txikia ere bazarete, zenbat kide edo zenbat bazkide? Lantalean 3-4 pertsona gara, bakarrik gero ere voluntaria ditugu edo ikasleak praktiketan, baina elkartea bezala oso txikia gara. Lantaldean 3-4 esan duzu, baina animaliak gehiago izango dira. Bai, gure bizitzetan gehiago dira, beraie gehiengoa, bai. Gainera, orain ari gara irudiak ikusten, katua, txakurra, dortoka, nortzu dira, izen bat izango dute, ezta? Katua zein da, edo pentsatzen dugu Brianek denak ederki ezagutuko dituela, ezta? Bai, azkenean, hori Txikilin katua eta Clementina dordoka dira. Txikilin eta? Eta Clementina. Clementina. Bai, egia esan oso Clementina beti bilatzen du Txikilin, eta azkenean ere sozialea dira dordokak, eta kasu honetan bere bila joaten da, eta ikusten duzurlako momentuak ematen direla, ez? Oso politak, eta gehiena dira txakurrak, eta guregatik izango balitz, izango genituen are animali gehiago, ez? Zaldiak, baserriko animaliak, bakoitzak ikuste dugu eman dezakela zerbait. Egia da gure lanerako eta gure bizitzareko oraintxe bertan errazagoa dela txakurrak eta katuak batez ere, gero txoritxoak eta dordoka hor daude, baina gehien bat txakurrekin, 6 txakur ditugu eta 2 katu. Eta gainera laguntza bi aldetarakoa da, zuek erabiltzen dituzuten txakurrak adoptatuak direlako, ezta? Bai, egia da arrazazkoa direna gehienak edo guztiak, baina horrek ez du esan nahi batzutan pertsona batek erosi edo hartzen duela eta gero beste familia bat bilatzen duela, ez? Etzelako agian pentsatzen zuena, txakurkume bat hartu, enuen espero hau zela, edo ezin dute. Haunditu egiten da gero. Hori da. Edo ez du nire semearen autismoa sendatu, ez? Zakin nork esan zian bezala. Orduan, badakite txakurrekin egiten dugu lan eta askotan deitzen gaituzte. Karo, denek ezin ditugu hartu, ez? Batzuk ezagutu, ikusi agian gure lantaldean txertatu daiteken ala ez, da bestela beste familia bat bilatu, ez? Orduan egia da. Aipatu diguzu Brianen terapia saioak oso bereziak izan direla zuentzat, lehenbiziko momentutik harremana oso estua izan delako. Beraiek ezagutzeko desiatzen gaude, eta oraintxe daukagu aukera, hortxe ditugulako beste aldean, Amaia, arratsaldeon, zu hor zaude, badakigu, Brian ere bai, eta norekin gehiago? Eta Afrika. Brian eta Afrika, arratsaldeon, zuei ere, zer moduz? Aizu, kaixo, Amaia, zuentzat zer da biak bat elkartea? Guretzat biak bat elkartea gauza asko da. Guretzat da lana, batez ere, terapia, ez? Baina gero baita da maitasuna, da segurtasuna, da laguntasuna. Eta kasu honetan, Brianekin, zenbat denbora daramazue? Biak bat elkartearekin lanean edo terapiatara joaten?
Brianekin, pues 6 urte uste dut daramatzagula. Hor imaginatzen dugu beste aldean telebista dagoela, ezta? Hor telebistari begira, egongo zarete eta zuen burua ikusten. Aizu, Brian, zuri animaliak gustatzen zaizkizu? Gustatzen zaizkiz animaliak? Eta nola izena dute biak bat elkarteko animaliek? Zuen animaliek nola izena dute? Nola ditzen dira? Txakurrak. Nipon, Nipon. Lua. Nika, Inka. Eta katuak? Oreo. Eta txikilin. Oreo eta txikili jateko modukoak. Eta Clementina ere bai, ezta? Eta Clementina nor da? Dordoka. Vale. Josune, Brian hasi zenean, ahozko komunikazio oso gutxi zuen, ezta? Bai, 5 urte zituen bakarrik, orain pentsatzen atzo 11 urte egin zituen, eta orain dara 6 urte, 5 urterekin bakarrik hasi zen, orduan, zaitasuna zituen, baina beti egon da oso lan pila egiteko prest. Animaliak gustatzen zaizkio, oso gustora zegoen biak baten, eta poliki-poliki amaiak, eskolan, familiak eta guk egindako lanak, joan gara poliki-poliki hori lantzen, eta azkenan, emaitza da bere lana, azkenan bere izan da, bere aurrerapenaren, protagonista, baina, bestek egon gara horri inguruan laguntzen, eta... Aizu, Brian, badakigu denbora luze xamarra pasaduzula biak batera joan gabe, eta joateko desiatzen zaudela, ezta? bai. Zergatik? Gustatzen zaizu? Gustatzen zaizulako, ezta? Ongi, aizu, Amaia, zertan antzeman diozu Briani adibidez bere garapenean, zer antzeman diozu 6 urteotan, zertan egin du hobera? Pues, biak baten bakarrik, terapia gehiagotara joaten da Brian, orduan, izan dituen garapenak nik uste dut izan dela guztien multzoa. Baina egia esan, biak baten komunikazioa lantzen zuten asko, eta daukagu anekdota bat, Brian ezekien azul esaten, eta biak baten asko lantzen zituen, hasi zen lantzen zenbakiak eta koloreak, eta denbora bat barru bukatu zuen azul oso ondo pronuntziatzen, eta, gero baita erlajazioa egiten zuten, lantzen zuten, baita, onura hori izan zuen zen autokontrola pixkat lortu zuen. Zuretzat, Amaia, biak bat elkartean lan egitea, bertan Brianekin egotea izugarria da, ezta? Bai, oso gustora gaude. Eta zer iruditu zaizu abestia, Amigo abestia, entzun duzue, ikusi duzue bideoklipa? Noski, entzun dugu abestia? Bai. Eta, ondo? Bai. Gustatu zaigu pila bat. Izugarri polita. Eta Brian eta Afrika, dantza ere egin duzue? Dantzan egin duzue? Noski baietz, animaliek eta musikak ere laguntzen duelako, ezta? Amaia, musikak ere laguntzen du aurrera egiten? Bai, noski baietz. Zure kasuan, Josune, abestiarekin gustora, txoratzen. Bai, hasierako unetan denbora guztian entzuten, eta ia esan lehenengo aldia berezia izan zen. Nik uste Anabelek eta Mikelek egin duten lana, indiguten opari hori gure soinu banda bezala, oso polita dela gainera, eta letra ere zoragarria, dena, ez dakit. Osotasunean asko gustatu zaigu, azkenan hori da oso animatua gainera, orain behar dugu horrelako musika. Alaia da, bai. Bai, hori da. Eta hor, irudiak bueltaka ikusten dira. Eta bizipozaren parte izatea bera, zer da zuentzat? Guretzat, nik uste kontatzen genuen, Amaiak sentitzen duena biak baten, familia bat garela eta gustora zauden leku bat dela, nik uste bizipoza gauza bera, ez zaudela bakarrik. Bide horretan, zure buruan duzun, eta mundu berri hori sortu nahi duzun hori, bide horretan ez zaudela bakarrik, hor daude beti laguntzeko presta, hori
oso handia da, ez? Horlako elkarte txiki batentzat lan asko dago atzean, baina beti hor ikusten duzunean ondoan dituzula, ez? Beti herrifarrez dagogoz. Ez daukat hitzik, ez dakit oso da azaldu, ez? Baina... Aizu, Brian, txori txiki batek esan digu, atzo zure urte betetzea izan zela, zorionak, Eskerrik asko. Eta zenbat urte bete dituzu? 11. Oso ondo. Ara, Beste hemen 11, Ari gara entzuten zorionak abestia, ez da? Zuri, Brian, zorionak beti. Aupa! Mila esker, Amaia, Afrika eta Brian, mila esker gurekin izatearren. Eta hurrengor arte, musu bat, agur. Agur. Tira, agur bai, Asier Maia, arratsaldeon zuri ere, ikusi dugu animaliekin terapia nola egin daiteken, zu irakaslea zara, zuk zer diozu honi buruz? Pues begira, bai irakaskuntzan eta bai toki guztietan, aipatzen ez den gauzaik importantena da denbora. Eta bai, Mikel Urdangarinen eta kantan, esaten da, ospa dezagun biharko eguna eta datorren beste guztia. Eta gero, hoi da gakoa, ez? Bakoitza behar du bere denbora, bere espazioa, eta bizitzan, ohitu gara presaz bizitzen. Dana korrika, dana izan behar da bere alakoa. Gure programan ere denbora mugatua daukagu, ez? Guztiok. Hor, dana estu sartu behar da, ez? Eta ematen du ez daukagula denbora benetan gozatzeko batetik, baina bestea eta oso importantea denetzako pertsona bakoitzari behar duen espazio eta denbora emateko. Eta biziposa elkartean bitartez eta biak bat elkartean bitartez, ume hauei eta pertsona guztiei ematen zaiena da denbora. Ez dakaten denbora. Hitz egiten nahi gara pertsona batekin adibidez orain Brian ikusi dugu, ez? Brianek behar du bere denbora prozesatzeko egiten diozun galdera eta behar du bere denbora erantzuteko, ez? Eta denbora hori askotan, helduen artean, arazorik ez daukagun helduen artean, ez diogu elkarri ematen denbora hori. Ematen du galdera bat egiten dugula eta bere garako momentuan ja erantzuna jaso behar dugula, espadegu erantzuna jasotzen, ematen du urduri jartzen garela. Bueno, pues hori da gakoa, ez? Netzako gakoa dago denbora behar zaio pertsona bakoitzari bere bideak garatzeko, ailegatzen den tokiraino, horrela onartu, eta izuzen ere animaliek daukaten hori hoixe da. Beraiek kontzienteki ez daukate denboraren kontzientzia, ez? Denbora esango genuke kapitalista honen kontzientzia, etekin bat atera behar zaio denborari. Eta animaliek ez daukaten ez hori, umeek jasotzen dituzte animaliak, eta animaliek umeak diren modukoak, presai gabe, denboraz, patxadaz, eta horrek lasaitu egiten du bestaldean daukazuna, eta ematen dio bide garatzeko den modukoa. Hori da gure artean ere falta zaigun askotan, ez diogu denbora ematen, eta bestea isiltzen da, eta beraz bere arazoak ez ditu azalarazten. Bueno, denbora, importantea. Hortxe, denborak importanteak, eta guk orain denbora tartetxo bat emango dugu gure bigarren gonbidatuari Anabel Arraizak Mikel Urdangarinekin batera jarri baitio ahotsa eta bizipoza amigo kantuari, bere bihotz guztiarekin bizipoza oso garrantzitsua delako beretzat, eta Brianen aurrera pausoak ere oso handiak direlako. Gurean da Anabel Arraiza. Kaixo, Anabel. Kaixo, atxaldeon. Arratxaldeon. Laukote. Zer moduz, Anabel? Iruge bat lau, ongi. Beste bat dugu hemen bai. Beste bat badatorrez. Aspalditik ezagutuko zute elkarzuak edo? Aspaldi ez. 13 kilometrotara bizi gara, bera altxasuni lakuntzan, baina elkar ezagutu genuen bizipoza, aurretik irrien lagunak zena hor ezagutu genuen elkar, bai. Zezuk bizipoza aspalditik ezagutzen duzu, Anabel? Bai, sorreratik. Urteak egin dituzu bereiekin lanean? Orain aurten abuztura arte, egon naiz bizipozan, bai. Beraz, elkarte txiki asko ezagutzen dituzu, eta tartean biak bat ere lehendik ezagutzen zenuen. Ezagutu nuen orduan, bizipozan nengoenean, irrien lagunak ezagutu nuen, baina bai, bizipozako gaur egungo 35 elkarte guzti horiek ezagutzeko aukera izan dut, eta
eta gozada bat. Gure gizartea ezagutzeko aukera. Esan dugu zu lakuntzatik, Bai. Josune Altsasutik, zuretzat zer izan da biak bat elkarteari ahotsa jartzea? Ba, beraientzako ez dakit, baina niretzat plazer bat, ze azken finean, bizipozan denbora asko eman dut, urteak eman ditut, proiektu guztiak ezagutzeko aukera, elkarte guztiak ezagutzeko aukera izan dut bizipozari esker, eta hoien artean, nire zonaldean zegoen bat, ezagutzen denuena, ezagututa gero, harreman bat sortu dena ere bai Josunerekin eta bai Josurekin, biak dira niretzat biak bat, hoixe, justo. Eta beraiei, aletxo bat ustea ere nire aldetik, niretzat da plazerra. Eta Josune, zuentzat zer izan da, Anabelek ahotsa jartzea, Mikel Urdangarinek, Leire Bilbaok hitzak egitea, Xabi Zabalak musika konposatzea. Esan duan bezala oparia, baina behin hori Anabelek ere kantatzea hori da, horren dela urte asko ez dugula elkar ezagutzen, baina urte hauetan nik uste relazio polita sortu dela, orduan guretzat oso berezia izan da, bera. Eta gero bideoan ikusten da egiten duela bihotzez, eta Mikelekin duen konplizitatea guzti hori, azkenean, gogoz egin duela eta nabaritzen da, eta guretzat orduan oso polita. Tira, oso polita esaten ari gara, eta gu ere abestia ikusteko eta entzuteko desiatzen gaude, beraz ikus dezagun bideoklipa biak bat eta bizipoza, Amigo. Zein ederra den, amigo, zurekin hauen aldiro, infernuetara jaitsita igo. Antzan azazu astiro, zein ederra den, amigo, lurra irentziarren odeiak dastatzea berriro. Zure miraz nenbile, neu hartu baino lehen, hauan kantu bat eskuan mundu bat, jarri zen izkidan ondoren. Miazka dezagun bizitza elkarrekin, noiz arte zertarako jakin. Ospa dezagun gauero ilargia, iluna zein argia. Ospa dezagun biharko eguzkia, kalatorren beste guztia. Ederra, benetan irudia, kantua, dena polita, ez da, egun ederra pasatzen duten, ez da? Grabazioak egintzen dituztenean. Motz, nik estudio batean sartzen zarenean, ez da holtzak badu berea, baina estudioak ere, Maialenek ere badaki, badu bere, eta nire egiten zaizkit orduak motzak. Azkar egin behar dira gauzak, ez da? Bai, nik denbora gehiago emanen nuke, baina... Bai, polita eta gainera, Mikelekin aspaldi ezagutzen du elkar, 20 piko urte, baina ez dugu sekula ezer egin elkarrekin, eta olako proiektu batean elkarrekin parte hartza, olako letra batekin, Leire ezagutzeko aukera eman didan ere eta gustora. Elkartu ginen gainera estudioan 3, orduan. Eta ze garrantzitsua zu bezalako aurpegi ezagun batek, elkarte txiki batentzat horrela aurpegi ematea, ahotsa jartzea. Bai, nik uste, bakoitzak bere burua ere txikitasunean ikusten duela beti, baina egia da, hainbeste urtetan, hainbeste proiektutan ibilita gero, jendeak ezagutzen zaituela, batetik edo bestetik. Eta horrelako ekimen batean parte hartzeak gizarteratzeko eta lehi hori gehiago zabaltzeko balio badu, ongietorria izan dadila, ez? Horrelako ekintzak egin behar dira. Josune, zuentzat ere ikusgarritasun hori oso garrantzitsua da, ez da? Anabelek eta parte hartu duten guztiek hor parte hartzea. Bai, azkenan guk elkarte bezala gure lanean zentratzen gara eta egia da difusiorako eta gizarteratzeko ez diogula agian behar bezain beste denbora eskaintzen edo denboragatik, baliabidegatik, orduan
kontatu zigutenean, proiektu hau zutela esku artean, eta horrela horrein ikusita, ze bolita den, eta noraino iriz gaitezken gu normalean, edo gure baliabidekin iriz gaitezken ez pertsona hauetara, ez? Baliabide gutxi dituzue zuek? Bai, azken gure baliabide guztiak zentratzen dira terapia hauek familientzat irisgarriak izateko, txakurret animalien mantentzerako, azkenean, elkarte txikia da, gastu askorekin, eta, difusiorako, horrelako, opari bat izatea oso garrantzitsua da, ez azkenean jende gehiagora hel gaitezkelako, ez da, jendeak ulertzeko, hori nola animaliek hobetu dezaketen gure bizitza, eta alderantziz, ez? Anabel, zuk jaialdietan parte hartu duzu, terapietan ere bai, familiak ezagutu dituzu. Terapietan ez dut parte hartu, Ezagutzen dituzu, ezta? Bai. Badakizu zer egiten duten, ze garrantzitsua bereik egiten duten lana, ezta? Bai, berak esaten zuen aritik ere bai, ez? Beraiek egiten dituzten terapiak, jende asko dago, animaliak ere bai, baina terapiak individualak dira, horrek kosto handi badauka. Baina beraien helburua familia horrentzat dirua, oztopoa ez izatea ere, bada, orduan nola egin oreka hori. Kriston lana egin behar dute, elkarteak 10 urte iraun baldin badu, horrelako arazo potolo bat izanik, horren atzean lan handi badago. Orduan nola ez lagundu horrelako elkarte bati, ez? Terapia eguneroko, logopeda batera joateak badakitze kostu daukan, baina eske biak bateko terapia batera joaten naiz, zakur bat dago, psikologo bat dago, beste pertsona bat dago, jende asko dago, niretzat, nire seme-alabarentzat edo dena delako horrentzat, ez? Lana handia eta emaitza handiak zuk Briani aurrera pauso handiak ikusi dizkiozu? Nik bai, nik ezagutu nuen Brian, Bizipozan aurreko proiektua izan zen elkarte bakoitzari dokumental bat egitea. 3 minutuko dokumentaltxo bat egin genuen, elkarte bakoitza ezagutzeko eta elkarte bakoitzeko erabiltzaile baten egunerokoa ere ezagutzeko, zelan egiten zuten, eta hor ezagutu nuen Amaia, eta ezagutu nituen Afrika eta Brian. Brianen kasuan, Amaia kontatzen zuen dokumentalean, Brianek etzekien azul esaten, eta alako batean, hasi zen, ama begira kotxe azul, ama begira, eta hori alde batetik. Eta orain, bideokliparen bukaeran, Brian entzuten dugu ere hitz egiten, eta esaten duzu, baina nola da posible? Ez da bakarrik biak bateko terapia izanen hor, hezkuntza arloa ere, ikastetxea ere egonen da familia, egonen dira gauza asko. Baina nola lagundu dezaken animali batek pertsona honen ongizate horretan? Asier, kasu honetan, Brianen adibidea hartuz, Anabelek esan duena, ez da? Pentsa, orain 2 urtetik ona adibidez, orain bideoklip honetan hizketan amaitzen du, Brianek. Bai, zoragarria. Lana, dirua, denbora eta maitasuna. Badago liburu bat, Momo, deitzen dana, ezagutuko duzu, Michael Enderena, eta hitz egiten du denboraz. Eta daude bi esaldi, batetik, benetako denbora ezin da erloju edo eguzkia edo egutegiaren bitartez neurtu, eta bihotzez antzematen ez den denbora galdua da. Beraz, bihotzez egindako lan hori guztia, ikastoletan, eskoletan, por supuesto, alako elkarteetan, familian, bihotzez emandako denbora, beti da denbora irabazia. Hortxe, bihotzez emandako denborarekin, aizue, nik galdera txiki batekin gelditu naiz buruan hasieratik, Josune egin behar dizudana, dortoka batek, nola lagundu dezake? Zertan lagundu dezake? Kasualitatez iritsi zen, gure elkartera, baina askotan laguntzen digu, beldurra duen haur bati, berak bere pixkat modelu edo eredu bezala hartzea dordoka. Bera ez du nahi, ez dio dordokari mine eman nahi, baina dordoka gerturatzen zarenean barrura sartzen da, ez? Gero ja poliki ateratzen da. Zuk zerbait egin nahi diozu dordokari ez da, txakurren kasuan gauza bera pasatzen da. Orduan, pixka bat ikusten dute beste batean, beste izaki batean, berei daukaten jarrera, ez? Eta horrek laguntzen dio askotan beldurra ulertzen, azkenan beldurra ez dute ulertzen zergatik duten, eta batzutan horretarako, batzutan ere lasai egoteko, beraik sartzen direnean gure egoitzara hor dago Clementina, batzutan lo, eta errespetatu behar dugu, ez? Lo dagoenean, edo inbernatzen dagoenean, edo horrein ateratzen hasi dela, joan gaitezke belarra hartzera jateko, jaten du, orduan beraitzat da
satisfazio handia, oso gauza txikiak, ez? Baina, bueno, normalan ez egoten da lasai lo, sarreran, agurtzen bere moduan. Zein da gaur zabaldu nahiko zenuketen mezua, Anabel? Zabaldu nahiko genuken, biak batekin, bizipozarekin, nik gizartea eraldatu nahiko nuke. Pixka bat, bizipozan asteazkenero ezagutzen ari zarete eta eskerrak eman barrizkizuet pertsonalki behintzat, bibazueken egiten duzuen apostu honengatik, baina gure realitateak ezagutarazten ari zarete, telebistako minutu hauek urrea dira, eta berak esan duena, beraien egunerokoan, beraien murgilduri daude, beraien lanean, baina guzti hau ezagutarazi behar da. Gure gizartea dira, gure bizilaguna dira, gure aurra dira, gure lehengusua dira, eta denok osatzen dugu, aniztasun batean bizi gara, eta ezi behar dugu balore guzti horiekin gure gizartea. Eta nik mezu bezala gizarte hori eraldatuko nuke, edo gure gizartea, beste balore batzutan ezi. Horretxeekin amaituko dugu, Anabel, zure azkenengo mezu horrekin mila esker benetan. Asier Maia horre zaudelako eta Josune eta Anabel, Arraiza, mila esker etortzeagatik, eta zuen elkartea guri ezagutarazteagatik. Benetan.